Gizarte mugimenduak dira zenbaki honen gai nagusia. Beren erronkak, egoera, elkarren arteko aliantzak, gizarte mugimendu ez ari garenean, dudarik gabe, hiritarren parte hartze politikoaz ere ari gara. EHUko, AFIT, NOR, Ekopol eta parte hartuz ikerketa taletako 18 lagun ekartzen dute parte zenbakian, hain zuzen, gizarte mugimenduen bilakaerari buruzko ikerketa lan horretan dihardutelako. 6 artikulu dira. Lehenengoan, Mariluz Estebanek marko orokorra aurkezten du. Hurrengoetan, ekologismo, feminismo eta euskalgintzako gizarte mugimenduei buruzko artikuluak datoz, eta baita ere, herritartasunaren inguruko auziari eta pandemian gizarte mugimenduek izan zuten bilakaerari buruzko artikuluak ere. Hoi bezala, egunen gurpilean sailean, Maialen Akizu, Joanes Zigeregi eta Zira Crespo ditugu kultura, glokalia eta historiari buruz. Eta kontrazalean, Don Campistoronen beti bezain irudi iradokitzailea. Eta ia beti dioguna, poliki irakurri eta ondo bizi.